Kaixo, eta ongi etorri beste yoga saio batera. Gaur, elurra mara ipuinak kontatuko dizuet, eta zuek ipuinean agertzen diren mugimenduak jarraitu beharko dituzue. Prest zaudete? Hasi egingo gara. Negua da, dena elurtuta dago. Kaixo esango diogu elurrari. Kaixo elurra! Zuhaitzak ere elurrez estalita daude. Hotzetik babesteko goxo jantziko gara. Buruan txanoa. Lepoan bufanda. Gorputzean txamarra lodia. Eskuetan berriz eskularruak. Galtzak eta azkenik neguko botak. Orain bai, prest gaude elurretarako. Ikusten alduzue mara txakurra? Mara txakurrari izugarriz gustatzen zaio elurretan jolastea. Elurretako panpina egitea erabaki dugu. Lehenengo gorputza egiteko bola handi bat egingo dugu. Ondo mugitu bola handia egin dadin. Gero buru egiteko beste bola bat egingo dugu. Primeran, elurretako panpina zoragarria gelditu zaigu. Bapatean, misikatua etorri da. Misikatua bihurri xamarra da, eta izugarri gustatzen zaio bizkarra luzatzea. Primeran ari zarete. Salto handi bat egin du, eta misikatuak elurretako panpina bota du. Mara txakurra oso haserre jarri da. Baina lasai, asko haserratzen denean, lasaitzeko ariketak egiten ditu. Besoak zabaldu, sudurretik arnasa hartu, eta bota. Hartu arnasa sudurretik, eta bota. Hartu, bota. Hartu, eta bota. Beste behin egingo dugu. Hartu arnasa sudurretik, eta bota ahotik. Hartu arnasa, eta bota. Orain bai, orain asko zere lasaiago dago mara txakurra. Ustekabean, suge magiko agertu da. Sugeak bere mi magikoarekin elurretako panpina sortu du. Mara txakurra poz-pozik dago orain. Elurretan eseri eta lasai gelditu da. Hartu arnasa eta bota. Hartu eta bota. Imaginatu sabelean puxika bat duzuela. Puztu puxika eta ustu. Lasai egongo gara pixka batean. Primeran, gaurkoz bukatu dugu. Hurrengora arte!